Jaun-andreok, egunon. Gaur ez dugu edozein izendapen bozkatzen. Gaur, Arartekoa bozkatuko dugu. Herritarren defendatzailea. Administrazioaren aurrean, Euskal Herritarren eskubideen azken berma izan behar duen pertsona. Horregatik, gaurko hau ez da edozein eztabaida. EH Bildutik argi eta ozen esan nahi dugu. Lasaitasun guztiarekin. Irribarre, zabala ahoan. Baino argi eta garbi. Mikel Manzisidor jauna ez da Ararteko izateko hautagai egokia. Eta ez da nagusiki bi arrazoirengatik. Batetik ez daukalako kargu horrek, ardura horrek eskatzen duen euskeraren ezagutza maila eta euskeraren erabilpen maila. Eta hori ez dakit detaile txiki bat. Hori, gure ustez behintzat, oinarrizko baldintza bat da. Zeren eta nola bermatu behar ditu Ararteko horrek euskal hiztunon hizkuntza eskubideak baldin eta ez baden gai izango, herritar horiek beren hizkuntzan euskaraz hartatzeko. Arartekoak ez luke itzulpengintzaren beharrik izan behar, bere egitekoa, bere funtzioa, behar bezala bete ahal izateko. Baina bigarrenik, gure ustez behintzat, ez da hautagai egokia, ez dituelako bermatuko instituzio horrek, kargu horrek, eskatzen dituen neutraltasun eta independentzia politikoa. Honezkero, gauza jakina delako, Mikel Manzisidor zutabegilea izan da komunikabide ezberdinetan. Eta bere iritzi artikuluetan, behin eta berriro, modu esplizituan, eta esango nuke, hainbatetan gordin xamarrean, egin izan du ezkerreko independentismoaren, ezkerreko subiranismoaren kontra. Beraz, ez da bakarrik ez dituela bermatuko berriro diot instituzio horrek, kargu horrek, eskatzen dituen neutraltasun eta independentzia politikoa, ez ditu sikiera bermatuko, kargu horrek eskatzen duen neutraltasun politikoaren itxura. Pero más allá del candidato, hoy aquí hay un problema mayor. Y es que ustedes, señores, señoras del PNV y del PSE, traen aquí un candidato al Ararteko pactado con el PP. Nada más y nada menos que con el Partido Popular. Han pactado ustedes el Ararteko con aquellos que se comportan como buenos y verdaderos herederos políticos del franquismo, con aquellos que están protagonizando una auténtica cruzada contra el euskara. Y esto no lo digo yo, esto lo ha dicho el señor Aitor Esteban este pasado verano. Han pactado ustedes el Ararteko con aquellos que son portadores de tiempos oscuros, con aquellos que amenazan con laminar nuestro autogobierno, nuestras instituciones y nuestra lengua e identidad nacionales. Y esto tampoco lo digo yo, esto lo dijo el señor Imanol Pradales en el Pleno de Política General. Han pactado ustedes, señores del PSE y del PNV, nada más y nada menos que el defensor del pueblo, con aquellos que cuestionan el derecho al aborto, con aquellos que están estigmatizando, criminalizando a las personas migrantes, a las personas más vulnerables, con aquellos que amenazan los derechos de las mujeres, del colectivo LGTBI, etcétera, etcétera. Y esto tampoco lo digo yo, esto lo ha dicho en más de una ocasión el señor Eneko Andueza. Por lo tanto, eta utziko diguzue esaten, gure ustez behintzat ez da serioa. Ez da serioa, goizean, garai ilunen etorrerarekin ohartarazi, eta arratsaldean garai ilun horien eragile diren horiekin Arartekoa adostea. Ez da serioa, ez da koherentea. Goizean, Ayuso entzun, Euskadi Euskaldun esan, eta arratsaldean Ayusoren alderdi popularrarekin adostea zer, eta esan bezala euskararen behar besteko ezagutza maila ez daukan Ararteko bat, zeren eta Pradales jauna entzun. Arartekoa ez da euskaldun. Arartekoa ez da euskaldun. Galdera da zergatik, baina bereziki galdera da
zeren truke adostu duzue Arartekoa Alderdi Popularrarekin. Aste hauetan Alderdi Popular horren buruzagi batek baino gehiago esan duen bezalaxe, Alderdi Popularrak ez duelako bere babesa musutruk ematen. Bazeuden alternatibak, EH Bilduk 5 hautagai, ez 1, ez 2, ez 3, ez 4, 5 hautagai jarri zituen mahai gainean. Haietatik 2, por cierto, emakumeak. Guztiak ere euskaldun osoak eta guztiak ere independenteak. Baina EH Bildurekin adostu baino, bai, amaituko dut. Nahiago izan duzue, esan bezala, une honetan, Espainia erdian, Voxen eskutik, Voxekin koalizioan, gobernatzen ari diren horiekin akordio bat egitea. Eta honekin ez du EH Bilduk galtzen. Honekin, herri honek galtzen du. Honekin, jendeak galtzen du. Izango dugulako batetik, esan bezala, gutxieneko baldintzak bermatzen ez dituen Ararteko bat, eta bestetik, zuritzen delako Alderdi Popularra. Eta horrekin, alfombra gorria jartzen zaiolako Alderdi Popularra parte den bloke erreakzionarioari. Noiz eta bloke erreakzionario hori mehatxu egiten ari zaizkigun guztion eskubideak eta askatasunak ezabatzearekin. Bukatzeko, hasi bezalaxe, lasaitasun guztiarekin, irribarre zabal bat ahoan eta aukeran, umore pintin batekin. Aste honetan bertan, bakarren batek galdetzen zuen, ea zer ekarpen egiten duen EH Bildu bada begira. Urrutira gabe, garaian Andonio Ortuzar euskalduntzea lortu genuen baldintza hori jarri genuelako, EITB-ko zuzendari izendatu alizateko, eta ez daukagu zalantzarik, oraingo honetan ere, Mikel Manzisidor euskaldunduko dugula. Ziur bai gaude, une honetan, euskara ikastaro intentsibo bat egiten ariko dela, besterik ez bada gu gezurtatu ahal izateko. Zoritxarrez, lastima bakarra da, ezin esan ahal izango dugula gauza bera, haren neutraltasun eta independentzia politikoa. Amaitu mesedez, Arkaitz.